jokalariei, entrenatzailei, teknikoei, zuzendaritzari, zoriona bai, eman, baina eskerrik asko ere bai, eta gauza askorengatik. Lortzen ari zaretelako, beste talde batzuekin batera, emakumearen presentzia sekula baina handiagoa izatea kirol. Gaur dena da mala, algara, kolore asko eta txalo asko. Baina hau lortzeko, bestelakoak ere egon direla jakin badakigu. Orain, seguru nago, esan dezakezuela, merezi zuen, bidaiak, merezi zuen, egindako esfortzu guztiak. Zahitzen duguna gaur hemen da, egunero egiten duzuen esfortzua. Zorionak, txapeldunak, benetako txapelduna zaretelako, eta espero dugu ilusio berdinekin jarraitzea. Lana txukun eginez, eta lanak azkenean berriro saria badu, hobe. Baina bestela ere, berdin maitatuko zaituztegu. Eskerrik asko, eta mila esker. Zaiman da zegoen eta izabete nahi genuen, garaipetanak Donostiarrei bihurtzen zatoz eskaintzen, zuen ahotsez larun batero egon zarete babesten, lorpen handirik laguntza gabe ez da ere eskuratzen.